Garaile irten, ez horixe! Ez zintzidak irabazi ezinezkoa duk, ni hori baino asko zindartxoagoa nauk! Irabazi behar zioat eta irabaziko zioat! Ezin diat honen lotxagarri galdetu! Ez dakite utxia izango diodan, nire gorputza tentsio handiegiaren mende dago korronte bortitzegiak zeharkaturik bezala. Ez zurretak iar guztiak arrasmin bera ditut, gorputza lehertzear bezala dukat! Irabaziko zioat! Espazioko gerlarian hau gure herriko gerlaririk onena! Inor ezin zaidak jarki! Inok ezindik ni baino indartxoago izan! Inok ere ez! I baino indartxoago nauk santar hori eta suntxituko hau! Eure planeta madarikatoarekin suntxituko hau! Zeren irekiko egiteko beste modurik ezpada lur osoa desegitea pentsatu dia! Utziko dizudalakoan? Orain prestadi desagertzeko, heldu zaik azkena! Oraingoan ez aiz bizirik irtengo! Laster haut bihurturik geldituko aiz! Ze eskubidez desegin behar duzu lurra! Hauxe lazgarria lurra estandarazi nahi du! Horixe ez dizut utziko munstro horri! Neure indar guztiekin saiatuko naiz hori eragozten. Lurra desegitea eragotziko dizut, entzun? Geldituko zaitut! Alperrik galtzen ari aiz ergelori! Alperrik du! Ez du nire indarra ezagutzen! Heldu zaik azkena! Orain prestadi hauz bihurtuta egatzeko eure planetarekin batera! Mehatxua betetzera doa! Hau jakinik jai handi bat egingo nuen bazterrak usnatzera etorri gara! Horren indarra neurea bezain handia dut. Bere ezin atzeman ez gainera, ezin diat bere erasorik atzeratu ere! Zer da? Zer gertatzen ari da? Burruk handiak dute eta elkarren aurka egozten duten indarra indandia ezen gugaino heltzen da! Ez da beste aukerarik! Kaitoren erasoa! Ez geldi! Aski duk!